Vale, os comento. Kafe hartuko dugu, eta ja horki entrenatzea gongo da. Vale. A ver, ikusten dan. Bastante goiz da. Baina normalen goizetan entrenatzet. Osa, ayunoaz, en plan, kafea hartzet, eta bat por culo. Vale, ja, ezken, osa, azteko zego egiten, eta orduan, oixe, kafe ipalante. Vale. Orduan, ahí está, gaur tokatzen da banka, osa, dia de empujes, eta ero hombro, osa, en vez de pecho, hoy astenetan egin dugu, eta gaur tokatzen más tirando a hombro. Vale, orduan, nada, kafea bukau eta le damos. Venga. Vale, ya berotu dugu, eta guain aproximazio egingo dugu. Vale, orduan, tema bastante importante. Ikusten dut jende askok, bai, ez dakila aproximazio nola imardien, zenbat imardien eta hori dena. Vale, orduan, pixkat, azalduko izuen nik nola iken dituten aproximaziok. Vale, gaur, press banka daukeu, eta orduan, nik press bankan, oza, normalen baino aproximazio gehiago sartzekut, azkenen press banka ariketa bat nun, sorbaldai involukratzea, eta azkenen sorbalda, artikulazio bastante fragile da, oza, ez da adibidez, bizkarra bezala edo belaune bezain fuertea, orduan nik hor, aproximazio gehiago sartizkiot, ondo berotzeko, eta azkenen rendimendu hobea aukitzeko, eta azkenen ariketa seguro goiteko. Orduan nik, press bankan sartizkiot 6 bat aproximazio, haste naiz barrakin bakarrik, oza, barra utxik, eta hor egiten ditut 12 repetizio, eta gero, juten naiz, 10ko disko, ez, amarreko diskon saltok egiten. Vale, bueno, lehenik eta behin haste naiz 15ko diskoa sartzen, eta orduan, egiten ditut, 6-8 repetizio. Vale, gero sartzen diot, gero kanbiatzen 15ko diskoa, eta 25koa sartzen diot, vale, oza, 10ko diskon saltoa. Eta, vale, behize, 6 repetizio, eta gero, 10ko saltok ite juten naiz, hau da, 10ko diskon saltok. Vale, eta hola, aiatzen naiz 80 kilota, oza, izango litzakela 25ko diskoa eta 10koa, eta gero ja salto txikiko egiten juten naiz. Azkenen, hemen importantea da, oza, inoiz ezin salto handigok, esan nahi, zuek hasten bazate egiten 10ko saltok, 10ko diskoko saltok, gero ezin baten 15ko salto bat, vale, oza, aproximazioak izan bardue, edo bai, beti salto berdine, kilo kantitate berdine, edo gutxio, vale, oza, inoiz ezin du izan gehiago, vale, eta repetizokin igual, azuek ezin dezu hasi iten aproximatzeko 8 repetizio, eta gero baten azkeneko aproximazion 12 repetizioin, ez, nik iten detena da, hasten naiz, 12 repetiziokin, barra gutxik, eta gero juten naiz, 8, 6, 5, 4, eta hola, azkeneko aproximazion, kasu honetan, 110ekin inditut 2 repetizio. Vale, ze gaurko seria ingo dugu 115 egin, tokatzen zaizkigu 4 serie a 5 repetiziones. Orduan, eman aproximazioi behar duen importantzie, ze azkenen aproximazioetan ikusiko duzu egun horretan nola zaren. Vale, ze azkenen zu aproximazioetan, normalen baino okerrago ikusten bazea, igual zuk uste zenuna, baino pixu gutxiko jarri beharko zu serie efektiban, o alderantziz. Osa, normalen baino bete ikusten bazea, halko dezu pixu gehiago jarri. Vale, baino, ez duki presaik ariketak egiten hasteko, aproximazio honetan oso importante dira. Vale, orduan, hemen 110 dau, orduan, ja 115 jarriko diogu, 2,5ko diskoa sartuta jazta. Vamos a meterle duro, venga, venga. Ahora, musika bizka garri gaitu, flipau. Vamos.
Jose, va, venga, venga. It was all I had. I was blind to the darkness and everyone I know. Whoa. Always looked for the good or the best intent. After years that have passed, I see all the signs I missed. Whoa. And it feels like a prison I'm living in. Feel them watching me while I'm learning to survive. Staring at my broken world and I'm too tired to hide. So many demons I can't escape, burning my bridges to light the way. I can feel them watching me, but I'll make it out alive. I'm learning to survive. Here I am, wide awake, no I'm not dead yet, and I'm not as confused as I know I was. And it feels like a prison I'm living in. Did I earn all the pain and the consequence? I'm too old to equate, too young to convey the weight of my pride caving in. I can feel them watching me while I'm learning to survive. Staring at my broken world and I'm too tired to hide. So many demons. Bale, gazte, azkeneko serie egin dugu. Azkenen 107,5 jarri azkeneko serien. Eta ondo, lau serie bastante ondo atea die. Eta guain tokantzegu pres militar. Bale, ikusiko zuen nola antze, ez da pres militar normal, da pres militar desde Pines. Orduan, bain, hau montauket, eta erakutsiko zuet. Bale, ariketa hau esan bezala, da pres militar desde Pines. Eta orduan, hau egiten da, azkenen rebotei gabe lan itxeko, basikamente. Bale, azkenen zuk hemen uzten dezunen barrea, obligatzen zea a parar, eta hortio dela nada, pum, gora itea. Bale, orduan bastante ariketa ona da. Eta gero baita, pres militar bastante sartzen da, eta azkenen pres banka transferentzia dauke. Azkenen pres bankako lehenengo, bukeran daun, a ver si me explico, bai. Azkenen pres bankan zuk petxu jartzen dezunen barrea, hor tiras de hombro, bastante. No, azkenen deltoides anterior. Orduan, hoi fuerte eukitza, ona da. Bale, orduan bastante sartzen da baita pres militar. Bale, orduan hemen, ariketa hontan fuerte itxare, muy importante. Pres banka, reventatzeko, basikamente. Así que, hemen dauzkegu 3 serie, eta serie esan rampa, bale? Esan nahi do, intensidadea, serie tio seriea. I can feel them watching me while I'm learning to survive. Staring
gaztek, azkeneko ariketa bukauta, ja azkeneko seria egin dugu. Izan da, triceps antzako ariketa, vale? Ariketa hau JM press da. Azkenen da, banka bat izango balitz bezala, baino, enbez de press bat izan, gehiago bilatzen da ukondoa flexionatzea. Vale? Azkenen tricepsa gehiago aktibatzeko, eta horretio baita askoz pixu gutxio jartzen dio. Azkenen baita press bankan importantea triceps fuerte bat eukitzea. Eta ariketa hortako oso ona da. Azkenen, triceps horretan indarra eukitzeko. Me liau. Hori, azkenen tricepsan indarra lortzeko, pixu librekin itxea hobea da. Vale, azkenen bankan, azkeneko rekorrido horretan, ja, blokeau behar dezunen, bastante sartzen da tricepsa, eta orduan, hoi fuerte eukitza, muy importante. Vale, así que, terminau, entrenamentua, eta baita lehenengo otordu eragutsiko izuetze, guain arte esaizuten bezala ezer janben hau, eta ja, gozean nota hoien da. Vale, alze orduan. Ikusten den. Perro. Igual dio. Amarra die, hoizuk amarrak, eta orduan lehenengo otordue egingo dugu, bale? Bale, gaztek, hemen dau lehenengo otordue. A ver. Dau, 200 de pan, gero 60 de jamón serrano, aguacate pixka de ongoa, no sé, 30 hola ongoa, gazta, eta gero 3 arrautza. Vale, fácil. Egunentzar 3 otordu iten ditut, 2 o 3, eta gehiena lehenengo otordu sartzeet, bale? Hemen nengo die, no sé, unas 1.200-1.300 kalorio nengo die. Bale, urdun. Baita, nire ustez hobea jutea janarie gutxitzen egune aurra jo nahinen, lehenengo hasi otordu fuerte batekin, gero bazkarin gutxigo, eta farin ja bastante gutxi. Bale, azkenen oia baita hobeto juteko, lo hobeto itxiko eta bidena. Bale, azkenen baita gure gorputzek kapazia gehiago hauke janaria guztie digeritzeko eta absorbitzeko, goizen goiz. Bale, orduan. Estongo zaugot, txabal. Hemen ustez bideoa. Espero asko gustatu izana. Gaur egizan gehiago hitzein dut, esplikazio gehiago ondi entrenamentu zeharta hori dena. Baina, baita nahi nu pixkat azaldu beto ze gauza egiten dituten, aproximazioak eta hori dena. Eta hoxe gaztek, orduan. Gozaltzean, hijo. Vale, venga. Gustatu lima zaizue bideoa, maizue like, suscribitu, eta hori dena, vale? Eta gustatu lima zaizue, nahi batzue baita utzi komentario bat, hori baita eskertukoet, vale? Así que venga, aio.